Atxaldeon, ongitorri, Norreara, eta orain hitzaldi txiki bat emanen dut, hemen batez ere baztanen, baina ez baztanen bakarri, baizik eta baita Nafarro osoan egon ziren frankismoen esklaboak, egon ziren gerra akitu baino pixke bat lehen, gorpitzen gintuen hemen preso batzuk, eta gero gerra ostean, hainbat urtez hemen egon ziren, eta hori buruz, pixka bat, solastuko dut. Eta orduan, lehenbizko gauza, aipatu, nola bai Nafarroan eta bai Euskadin 15.000 preso egon ziren, preso hauek esklaboak bezala, lan gogorrak egiten. Adibidez, Artesigako errepidean, 1750 lagun egon ziren, eta baita ere hemen zonaldean aurkitzen ditugun bunkerrak eta bunker horietan eta egon ziren ia 3.800 lagun. Kontutan, hartu behar dugu, garai hortan, Irubitan adibidez, baziren 1.000 biztanle pasa, baztanen egon ziren 9.000, 10.000 biztanle, zen horako impactua izan zuen ez, batian, horako jende tire bat, honetek hartzea, eta, erran bezala, azken finean, hau presoak ziren, presoak noski, giltzapetuta ziren, hau da, bazituzten beren esparruak, bere kanpamentuak, eta hala ere, harremanak sortu ziren presoen eta hemengo bertako biztanleen artean. Lehendabiziko gauza, presoak, nortzu ziren presoak. Presoak ziren, batez ere, gerra zibilian, galtzaileen bandoan borrokan aitu zirenak. Epaiketak egoten ziren, epaiketak neko laburrak eta neko gogorrak ziren, hau da, buruzagiak eta horiek jazutzenean garbitu zituzten denak. Baita ere, kontutan hartu behar da, hemen, Nafarroan, gerra zibila egun baino, hemen kolpe militarra bat egon zen. Eta kolpe militar hortan, asmentatik, kolpe eman eta urreko pausoa izan zen jende pila bat garbitzea. Oraindik ere, ez dakigu zehazki ez da zenbat jende garbitu zuten. Zenbat erailketak egon ziren. Baina, gero, batun bezala, kolpe militar hau ez zuen beraiek uste zuten arrakasta izan, eta orduan kolpea bezan laizter baita ere gerra zibila hasi zen. Gerra zibila hau 36an hasi zen, 39an bukatu zen, eta gerra urte hauetan noski preso pila bat egin ziren. Orduan, preso hauek, asmentan, esparru zentroetan, konzentrazio esparruetan sartu zituzten, berez, hemen ere inguruan, batez ere, Burgos, Miranda de Ebro, ikaragarrizko konzentrazio esparruak egon ziren, eta noski Nafarroan ere, nahiko ezagunak dira, adibidez, Ezkaban zegoen presondegia, gainera hor, nola 700 preso nola ihes egin zuten, hori noski, beste herrialde batean olako historia bat edukiz gero, segurazki ere, iritzin zuten hainbat pelikula, hainbat gauz, hemen noski, oraindik ere, gai hori, orain bai, badakigu, zer pasatu zen, gutxi gora bera, baina, hori nolabait ere, kontu guzti hauek noski izkutatuak izan ziren. Orduan, presoak, gerran
hainbat preso egin ziren, lehen aipatu duan bezala, buruzagiak eta horiek zuzenean epaketa motza eta ere zituzten denak, baina gero batean baita ere baditugu preso pila bat, non eta asmentan kontzentrazio esparru hauetan ziren, baina bakarren bati okurritu zitzaion, zergatik ez erabili esklabu gisa, ez? Helburu ezberdinak ditu taktika hau. Alde batetik, noski zigorra, da zigorra bat, berez gainera lan batallon hauek batallon disziplinario izena zuten, asmentan, eta ez hori bakarrik, baizik eta argi eta garbi gelditu behar zen, nortzuk izan ziren gerraren irabazleak eta nortzuk galtzaileak. Hau da, ez da zigorra bakarrik, baizik eta gainera, argi eta garbi hori gelditu behar zen, eta modu bat zen lan gogor hauen bitartez. Hori alde batetik. Gero, bertzaldetik, gerra ia bukatuta zegoen, edo behin gutienez nahiko argi zaukaten nort izan behar zen irabazlea, eta orduan, kasu honetan, ikusi zuten zenolako mehatxoak, zenolako arriskuak zaukan diktadura berriak. Diktadura bazenez, alde batetik, ziren errepublikak pila bat, ihes egin zutenak Frantzialdera, baita ere zaukaten Frantziako Republika, baita ere erresuma batuak eta hortxe, beraiek azken finean esku garbitu zuten eta ziren gerran sartu, baino argi zuten momentu batean posible izanen zela munduko gerra bat egotea eta orduan hor arrisku handi bat ikusten zuten. Orduan gerra akitu baino lehen, hasi ziren hemen inguruan, batez ere Pirineoetan, hasi ziren hainbat bunker, hainbat gotorleku eta eraikitzen. Asmentan, espin linea izena duena, hasi ziren batez ere Oiartzun, Gipuzkoa inguruan, eta baita ere hemen Bidasoan eta batez ere Baztanen aurkitzen ditugu hainbat bunker, hainbat gotorleku garai hortakoak. Ez hori bakarrik, baizik eta ikusten zuten baita fortifikazio guzti hauek lotu behar zirela, hau da, errepide berriak edo behin gutienez errepide modernoak egin behar zirela, eta hortarako presoak ekarri zituzten eta erabili zituzten gotorleku hauek egiteko, baina batez ere errepideak egiteko. Errepide hauek ez ziren egin asmo zibil batekin erran dezagun, hau da, ez zen baiara ezberdinak edo baiara ezberdineko biztanleak elkartzeko, baizik eta errepide hauek helburu militar bat zaukaten. Oraindik ere, 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, oraindik Iruñan, tren geltokian, ziren hainbat alambradak eta hainbat gauz eta edozein momentutan kamioietan sartu eta unetek hartzeko eta hemen defensak erabat bukatutak uzteko. Gainera, asmentan arriskua zen batez ere Frantzian ziren errepublikarrak, baina gero baita ere Bigarren Munduko Gerran Hitler ere saiatu zen Frankok sartzen zen laguntzera, edo behin gutienez guzten zuen pasabide bat Gibraltarreko horko gaitza edo harrikozkor hori eskuratzeko, eta orduan dirudienez Frankok ere berak ezen hor sartu nahi, ez zuen argi eta ezen sartu, eta orduan baita bazuen horren nolabait ere horren beldurra, ez bakarrik aliatuak, baizik eta baita naziak ere nolabait ere saiatuko zirela penintsulan sartzen. Hortarako, lehenbailen, erran bezala, gerra bukatu baino lehen hasi dira zonaldean fortifikazio ezberdinak egiten, baina gero gerra ostean oraindik ere gehiago egin zituzten. Jakinda ze
falta zegoen, adibidez, porlanata zegoen, eta hala ere zenolako esfuerzua egin zuten, zenolako erokeria egin zuten, zetaz azkenean, bunker edo fortifikazio guzti hauek ez zuten jatako balio. Eta hori ja, naski, egin zirenean argi zuten, baina hala ere egin zituzten fortifikazio eta bunker guzti hauek. Erran bezala, hortarako, presoak erabili zituzten. Asmentan, bai Andaluziatik ekarri zituzten, baina gero baita ere, adibidez, Valentziatik edo Kataluniatik, baita ere noski hemen Euskaditik ere, Bizkaitik eta preso ezberdinak ekarri zituzten, erran bezala hauek asmentan konzentrazio esparru hauetan ziren, eta orduan ja, unetek ekarri zuten. Lehen aipatu dutez, Artesagako bidea egiteko, Artesagako bidea bakarrik egiteko, 1750 preso. Gero, ezen, hemen egin zen bide edo errepide bakarra. Baita, egin ziren, adibidez, erratzun, hau izpegiko gaina lotzen duen errepidea, beharritu zuten, Otxondokoa baitare, eta adibidez ez, daukagu beste errepide bat, Oiartzun eta Lesaka lotzen dituena. Errepide hori, printzipioz, ez daukan inolako funtziorik. Hau da, Lesaka, ez da herriko zgor bat, baina Oiartzun ez da ere, behin gutienez gara jortan. Eta bapakian egiten dute errepide hori. Guzita, zenolako lana, zenolako esfuerzua izan zen errepide hori egitea. Zertarako, printzipioz, bidasoatik posible da Oiartzunera joatea. Eta guk ezagutzen dugun aginako errepide hau, 15 minutu edo kentzen ditu bakarrik. Baina, erran bezala, errepide hau estrategikoa zen. Bidasoako errepidea, dakigun bezala, mugandoan dagoenez eta garai hortan Frantziarekin eta zaukaten olako mehatxua ikusten zutenez, errepidea nahiko ahula ikusten zuten ikuspegi militar batetik, eta hortaz egin zuten aginako errepidea. Inolaz ere, bi herri hauek elkartzeko. Baizik eta edozein gauz pasatzekotan, beti militarrak eta ez denbora bakarrik aurrezteko, baizik eta baita ere ikusten zuten estrategikoki bide bat haitze seguruago bidasoako baino. Orduan, hoi alde batetik ez, ze helburuak bilatzen ziren esklaboekin. Erran bezala, lehenbizkoa noski zigorra. Bigarrena, argi eduki behar zuten, nortzuk ziren irabazleak eta nortzuk galtzaileak. Eta, berzaletik, erran bezala, zen batez ere kontu militar bat. Hau da, errepideak eta fuerteak eta egitea. Aipatu bezala, hemen, adibidez, Baztanen, lehendabiziko kanpamenduak, esklaboen kanpamenduak, Elizondon aurkitzen dugu, gaur egun Giltxaurdiko eremu hortan, frontoiaren gibelean eta hor bat ziren hor txabola batzuk, eta hortik aintzin banatzen dituzte. Alde batetik, batzuk Iruritara, hau da, Iruritan, ez mehakan, baizik eta asmentan kanpamendua Barransoro edo, hemendik hurbil, hemendik kilometro batera da hor bazegoen kanpamendu bat. Gero bidea egiten ari ziren bizterkian, kanpamendu berriak sortzen dira. Kasu honetan, Barransoro bazen bat, gero bertze bat mehakan, eta gero mehakatik aintzin baita ere akbatzen dugu beste kanpamendu bat Neusaroien. Nahiz eta hor kasu honetan presoak edo esklaboak izan beharrean, baita ere hemen kasu honetan esklaboak izan ziren 1929-tik 1952.
Ja gero hortik aintzin, baita ere soldaduak eta parte hartu zuten. Gauz bera, Erratzun, hasi ziren Erratzun bertan, bazen kanpamentu bat, eta gero hortik aintzin, Erratzun baino lehen berez, Lamiarritan, bazegoen kanpamentu bat. Eta hortik aintzin, Erratzun, gero hartitzen dugu, orain dela urte batzuk edo, garbitu zuten kanpamendua oraindik ere ageri dena, eta hortik aintzin segitu zuten Izbegia dela. Otxondon, gauz bera. Otxondoko kasuan, kanpamentu bat, Amaiurren bertan zegoen. Berez, zegoen hemen anarkista famatu bat, eta berak errantzuen, kriston sorta izan zuela, zertaz, berak tokatzen zitzaion Iuritako errepidea egitea, baino Amaiurrera eraman omen zuten, eta Amaiurkoa erten omen zuten egoera noski, ez zen egoera bat ere ona, baino ez Iuritakoa bezain txarra. Zertaz hori da, hori beste kontu bat da, zenolako egoerak zituzten presoak. Hau da, janari falta, noski gero eta batez ere neguan eta ez daukaten barrakoiak ziren, arrasibleak ziren, kasu batzen, hemen bideoan adibidez ikusten da ez, berreskuratu dute igal lepoan berreskuratu dute barrakoi bat, eta ziren egurrezko barrakoi batzuk, gero soldaduak egingo dituzte arrizko, kasunta meakako barrakoiak eta hemen neusaroi, horiek arrizkoak eta bat, egoerak ere ez ziren arrasonak, baino presoen egoerak hori makurrago, aixe makurrago ziren. Hemen ikusten dugu adibidez, hemen daukagu, hori ezartesagako errepidea, hemen daukagu Pitzana, eta orduan baita ere aipatu behar da, zenolako harremanak sortu ziren baita presoen eta hemengo garrinen artean. Zertaz, harremanak egon ziren, hemen adibidez Iluritan, denok ezagutu genuen Bizkai, eta Pedro, eta orduan Bizkaitarra zelakotz, eta Bizkai, gauz bera, Bizkai, Burgosen egon zen, horko konzentrazio esparruan, horrat egon baino lehen, bera gudari izan zen, Bizkaitarra, Amaiur batallona egon zen, Asturiasen egon zen, eta gero iparraldeko frente hori erori bezain laster, gehienak Burgos eta Miranda del Ebro eraman zituzten. Horko konzentrazio esparruetara. Hor, konzentrazio esparru hortan denbora batez egon zen, eta hortik aintzin egon zen esklabu bezala, batez ere hemen Iluritan. Noski, hemen barridiak, hemengo barridiak eta batzuk bazokaten oraindik ere propagandak ertzen zuena ez, hauek rojos, aurruak, gero beste kontu bat, zertaz hemen egara solezian batez ere frankismoaren esklaboi buruz. Republikanoak izan zituzten, baita ere, baino beraien artean, horrelako hartu ziren. Hau da, adibidez, Katalunia inguruan eta baita ere egon ziren esklabuak, egon ziren presoak. Baina kasu honetan, beraien artean. Hau da, dakigun bezala, nolabait ere errepublikaren alde zirenak, ziren mota guztiko alderdiak. Ez ziren ez da denak ezkertiarrak ere. Hau da, hor ziren alderdiak ertzaleak, baita ere ziren sozialistak, komunistak troskistak, komunistak estalinistak, bazen horako jokurri bat, eta orduan, dirudienez, Katalunian batez ere, jakinta argi beharko zutela, argi eduki beharko zuten, etxaian horzen, baino baita ere beraien artean, baita ere bazituzten beren jaleoak eta bat, eta orduan, adibidez, komunistak estalinistak, beste komunistak hartu zituzten preso eta baita ere esklabu bezala erabil zituzten Ebroko batailan eta bunkerrak eta egiten. Baina noski ezin dugu konparatu, kasu honetan frankismoan pasatu zenarekin. Hau da, hemen izan ziren milaka lagun, lehen aipatu duan bezala Euskadi eta Nafarroan 15.000.
preso egon ziren. Gero baita ere, orain arte, baikara, beti solasean, errepideak, bunkerrak, baita ere, beste lan publikoak edo egin zituzten, hau da, urteekiak, kanalak eta bat, baina kontutan hartu behar dugu baita eskadu pila bat lan egin zuten enpresa pribatuetan. Hau da, beti ere, orain dela gutxi ez, sortu zen, solako nola adibidez eman zioten sari bat Felix Ugarteri, Felix Ugartek nolako lanak egin zituen, zen nolako enpresak sortu zituen, zen nolako fabrikak eta ekarri zituen, baina baita ere kontutan hartu behar da, hau, enpresario bezala, aukera ikusi zuen, preso hauek erabiltzeko, baina bere enpresa ezberdinetan. Batez ere, parte hartu zuenean, bai Eros Caídos, monumentuan eta hor ere, baina baita hemen Nafarroan ere. Bueno, eta baita, aipatu behar da, azkeneko urteetan, hasi da ez, gai guzti hauek hasi dira aztertzen, hasi dira ikusten nortzuk egon ziren. Ez da beti erresa, zertaz kontutan hartu behar da, militarrak zaukaten dokumentazio guztia ia dena Salamankako artxiboetan daude, eta artxiboietara sartzeko ikertzera, historialariak eta beti ere zailtasunak daukate. Beti ere, oraindik, gaur egun, zaila da ikertzea, oztopo pila bat jartzen dituzte, ez dute inoiz ezetza erten, baina ez dute errazten ere lan hori egiteko artxibo bat hau ikusi nahi dut eta behar. Baztanen daukagu, nahiko zortea daukagu, zertaz baztanen baditugu liburu batzuk, non eta liburu horietan agertzen dire zenbat preso edo nortzuk egon ziren. Kasu honetan, Baztango udalak egiten zuena zen, hoxe ez, presoak nolabait ere tasatu. Hau da, neurtu, pisua eta gero baita ere hor egoten ziren hemen zonaldeko mediku ezberdinak, kasu honetan nik aipatu ditut batez ere bi mediku egiten ziren, eta beraiek gertatzen zuten hau balio du edo hau ez du balio, zertaz gaixoa ez dago holako lanak eta egiteko moduan. Amaiurren ere bazegoen, baina Amaiurko kasuan, garai hortan noski Amaiur ezen Baztan, behin gutxinez ez zegoen Baztan udalerrian, eta hor Amaiurko udala, dirudinez, errez ziren dokumentu horiek. Eta gaina kasu honetan, izan amentzen azkiente bat, beste kasu batzutan ez zain bertzen. Kasu batzutan, bai erretira hainbat dokumento eta dirudinez baita nahiko modu ilun batean. Eta gero baita, hemen bideo honetan ikusten dugun bezala, azkeneko urte hauetan ere, elkarte ezberdinak, udalerri ezberdinak, baita ere azken urte hauetan ere Nafarroko gobernuak ere, omenaldi ezberdinak eta bultzatu ditu. Baitugu elkarte batzuk, oroimenaren bidea eta adibidez, baita historialari batzuk, seguro bakarren bat, aipatuko ditut bi izen edo hiru izen, baina seguro askire badide horitik baude gehiago, adibidez Fernando Mendiola edo Edurne Gamont, hemen ere baita ere Baztanen ikertzen eta egon ziren Iker Frias eta baita Jeronimo Ustariz erakundeak ere horre egon zen baita lan hauek eta pixka bat ere laguntzen eta hemen ikusten dugu ez, azken urte hauetan bai egiten ari dira omenaldiak, jakinta gainera garai hartako preso gutxik egiten direla, egiarran, eta baita ari dira egiten pixka bat berreskuratzen edo behinpin merezi duen garrantzi hori ematen, nortzuk izan ziren eta zen horrelako lanak intzituzten. Eta, bertzerik, bakarren bat edo, nahi badu
galderarik edo, bada? Bai, hasi zara aipatzen, nola zen presoen harremana hemengo barridekin. Aipatu duzu Bizkai eta aipatu duzu barride batzuk propaganda buruan zutela eta gorriak eta dagorak eta, baina barride guztiek ala ikusten zuten edo hortika haratago zinbertza barride batzuk bertze manera batean ikusten zituztenak, saiatu ziren laguntzen edo... Naski nik uste, baina niri mantenatzen sensazioa da batzuk noski zaukaten propaganda hori sartuta buruan zaukaten, eta ja, hortik ez ziren mugitu, hau da, hauek dira, gorriak dira, komunistak dira, deabroak dira, eta, hortik ez ziren mugitu. Beste batzuk berriz, bai, zaukaten propaganda hori. Baina, gero, berez, beste gauz bat ikusten zuten. Hau da, azkenean, hemen, seguraskire, barrideak baino gehiago, zertan zuen ez, ez zuten gorrot horrekin edo solasten, baizik erten zuten lehendabiziko gauza zen gaixoak nola bizi ziren. Hau da, azkenean ikusi zuten zenolako egoeretan bizi ziren eta noski horren ondorioz aldatu zuten nola baitere, ja ez zuten ikusten deagoak zirela, baizik eta gaixoak nola bizi diren, ikusita zenolako egoera gogorra ziren. Baina ziren familiak laguntzen ziena, presoi. Hori baita ere, aipatu naute, adibidez gasna puske bat, edo ogi puske bat, edo zerbait ere, baina batez ere hortazen, ez zuen balio, hori artea, hauek dira, gaiztoak dira, eta ikusten zituzten beren bizi baldintzak eta noski aldatzen zuten, eta noski familia bat baino gehiago saiatu zen edo lagundu zuten presoi. Gero baita ere, egierran, hemen teorian nahiko erresa zaukaten hemendik ihes egiteko. Hau da, muga hemen bertan daukagu eta orduan zen, baina hortarako ere bideak, mendiak ezagutu behar dira eta noski saiatu ziren. Naski dakigunez, Iruritan bi lagun, bi preso saiatu ziren, harpatu zituzten eta fusilatu zituzten. Dakigunez, hauek dira, hemen fusilatu zituzten bakarrak. Baina, karo, azkenean fusilatu bai, bi lagun bakarrik fusilatu zituzten, bakarrik. Nikoa eta sobra da. Baina, baita ere, kontutan hartu behar da, zenbat preso ere, beren bizitza murriztuta, behin gutienez, gelditu zen, holako egoretan bizi ondore. Hor, esklabu bezala, antolatu azagon zigorroi, esklabu bezala ibiltzeko, aipatu duzun arrazoiengatik, esklabu bezala atxikitziaz gain, pentsatu zen sistemoi esterminioko sistema bezala edo esklabu sistema bezala, bere hortan aski gogorra dela. Bai, naski hor, beti, baina, ez zen Alemanian bezala. Noski, orain dela urte batzuk, bazen jendia onartzen ez zuena, hemen konzentrazio esparruak egon zirenik. Bai, egon ziren. Ez zuten naziak egin zituzten basakeri guzti horiek? Ez zituzten egin, hau da, zituzten erabili horlako kamarak eta, baina azkenian ere, ikusita baita ere, konzentrazio esparru hauetan, baita ere zenola egoeretan bizi ziren, jendeik zen. Bertan hemen, Ezkabako presondegian, jende pila bat hil zen. Hor daukagu gainera, orain baita ere ikertzen eta atratzen ari diren botilien hilerria, eta hor botil pile bat badago. Igual gasakinta ez dituzten hiltzen, baina igual gosez, eta ez gosez bakarrik, hotza, eta gero baziren eritasun batzuk, non eta eritasun batzuk,
gaur egun, pues bueno, igual ja ez ditugu hemen, baino, igual ez ateratzen orain, garai batean jartzen zuten horako txerto bat, Tuberkulosis, ziren persun batzuk eta hori ja zuzenean hiltzera uzten zituzten. Gero baita ere, aipatu behar da, presoak, esklaboak izan ondoren, printzipioz askatasuna lortzen zuten, baina askatasun hori arras murriztuta zegoen. Hau da, jakinta gainera, azken finean, diktadura batean bizi ginen hemen. Baina, alare, oraindik hauek makurrago zaukaten. Hau da, behartuak ziren, aldiero, Guardia Zibilen kuartelera jotera, eta hor, papera baten sinatu behar zioten, paper hori beti gainean eduki, eta da, oraindik ere, errepresio hori ez zen kanpamenduan bukatu. Baizik eta errepresio hori, oraindik ere, jarraitu zuen. Nire interesgarri diratzen zait, guztiz zaila eta ezinezkoa horri buruz edoz jakitea, baina udaletxean bazen liburu bat, bere garaian Nafarroko diputazioak argitaratu zuena eta zen Caídos por Dios y por la Patria. Nafarro guztien bando nazionalean hil zirenak ez, eta hor ziren militarrak, hor ziren erraketeak eta hor ziren anarkistak. Bastanen iduridu, zirela parte hartu zutenak nahitak, eta zirela haunitz, ejerzitan parte hartu zutenak, ala tokatzen zelako ez. Eta ikusten da, bastanen izan zirela bando nazional hortan hildako, desente ez dutik. Eta orduan, horregatik gertunen ja ezinezko izan dela jakitea, baina bizitzatik humano hortaik ez, bizipen hori, proeso republikano horiekin, hementxen hainbertze hildako egonik bando nazional hortan, ez denak nahi eta nahi ez gainera pentsamendu horrekin frontera gainik, baizik eta horietako haunitz behartuta, baina nola gertatu izanen zen bizipen hori ez. Zer hemen iriten lehen bazagon monumentu eta batzire zerrenda bat hili. Bai, horretik ere gau batxarotan. Kontutan hartu hartu gainera Nafarroan, batez ere hemen, zonalde honetan, nahiko gauz bitxia gertatu zen. Hau da, bitxia ez da, baina hemengo jende pila bat karlistak ziren. Karlismoa nahiko gauz konplexua da. Eta 19. mendeko mugimendu politiko bat, baina lasai ederrian sortzen zen 17-18 edo 16. mendean. Hau da, beraiek nahi zutena zen, bai foruak, bai erlijioa, eta bai beraiek nahi zuten erregea. Eta berez, gainera, printzipioz, hemen Nafarroan, beti joaten zen, gainera, EAJ-arekin joaten zen, eskutik joaten ziren, beren ideologia nahiko antzekoak ziren. Baina, gero, bat-batean, Gerra Zibilean, karlistak errepublikaren aurka ziren, baina noski beraiek nahi zutena zen bere erregia eta listo, hortik ez ziren mugitzen, beraiek zain nahi duten bere erregia. Jakinta gainera, orduan, gara igortako erregia nahi zutena, gainera nazien aurka egon zela. Eta orduan, dirudienez, ikusten baditugu hemen, adibidez, baztango karlistak, ze bataiak eta ze bataiak kanta egon ziren bataiak gogorrenetan. Eta gainera, lehendabiziko lerroan. Ziren pila bat. Eta batzuk irakurtzen dute hori baita ere zigorra ez, baina bai izan zen garbiketa politiko bat. Eta batzuk hola garbi ikusten dute. Eta azken finean, zen izan zen mugimendu nazionalaren protagonista Falange izan zen. Falangea,
naziak, eta bar. Karlistak berriz, antza denez, nolabait ere, momentu batean gainera traba iten zuten. Eta gainera, gerra ostean, baita ere, erabat baztertuak izan ziren. Noski, parte hartu duten, asmentatik, are gehiago, eske printzipioz, estatu kolpean, buruzakiak karlistak ziren. Baina, garai hortako hegazkinak, nahiko arriskutsuak omen ziren, eta hegazkinak erori eta horit ziren, bai Modan eta bai Sanjurjo. Eta gero, aurkitzen dugu, lehen aipatu duana. Hau da, karlistak, batez ere hemen bertako karlistak, parte hartu zuten bataila gogorretan eta gainera lehendabizikoan. Bai Guadalajaran hor izan zen, izugarri izan omen zen, eta gero baita, orain dela urte batzuk, egon nintzen baita Ebroko baiaran, edo hor egon ziren azkeneko bataila gogorrenak hor egon ziren, eta noski ertzen zuten, beti lehendabiziko lerroan karlistak. Gero egin zizkioten monumentu pila bat. Beste galerarik edo, norbait, edo nire ordez zerbaitarra, edo mitzirik? Ez, nik azkeneko aldera bat, barkatu, nintzen monopolizatzen izan, aprotxatuz, ez, Pitzamarreko horrei dabi hartio, intzen nolako bertze itortzarik edo bertze ekitaldirik edo, eta hor, preso egondako horiek edo izan dute tarte honetan, unarri etortzeko aukerik edo gertatu inarri kontatzeko aukerik edo. Bueno, ez dakit horrentxe bertan ere zenbat edituko diren, garai hortako presoak, naski gehienak gogo dira Bizkaia adibidez, orain dela 6-7 urte edo, gehiago, edo. Bai. Berriki egin dena da, Pitzamarren dago hemen ikusten dugun eskultura, gero jarri zen panel bat ere, eta berriki sartu dugu, oraindik ez da aurkeztu, baina ine da, sartu da Artesegako errepidea oroimenaren errepide bezala. Jarri dira panel ezberdinak, bat jarri da hemen Barrosoron, jakinta hor zegoela lehendabiziko kanpamentua, bestea Meakan, hor zegoen bigarren kanpamentua, eta beste hirugarren panel bat Artesegako lekuan. Baina egin da, ikuste, bereziko zen, orain garena egiten, maizago egitea, ikusita azkenean, tamalez, jendea egitzen ari da, adinak gatik eta desagertzen ari dira, eta bestaldetik, oraindik ere, zenolako trabak badauden gai hau ikertzeko. Berez, hemen Pitzamarreko eskultura egin bezain laster, jarri bezain laster, atxean etorri ziren batzuk, eta hori hasi ziren, jarri zituzten hor, Kristorrei, gu gara irabazleak, zuezate galtzaileak, eta horako barbarideen pila bat idatzi zuten, eta baita ere zenolako sabotajeak egin zioten eskulturari. Ez bakarrik eskulturai, baizik eta gero baita Irubitako elizan ere agertu ziren pintada pila bat. Bai Pio, Otxondo hartu duzulek, Otxondoko errepidea da Otxondo Intzulegi Gorramendi edo Otxondo? Intzulegi da eta Gorramendiko hori bertze ondotik nintzen edo euskal lokitzuten? Kasu honetan, lehen aipatu dut, nola lehendabiziko bunkerra, lehendabiziko gotorleku bat, fortifikazioak eta egin ziren gerra bukatu baino lehen. Hogeita mazazpi, hogeita mezortzien hasi ziren bazapaten norbait ere beldur hori, eta
hasi ziren eraikitzen olako bunker erraldoiak, baina gero, gerra ostean, ez zituzten egiten olako bunker erraldoiak, baizik eta ja beste sistema bat, non eta baziren bunker txikiak, pila bat hori bai, bunker txiki pila bat, eta bunker txiki hauekin, nolabait ere, kontrolpean egiten zituzten hemengo errepideak eta bat. Bunker hauek hasi ziren ja gerra ostean, gerra bukatu bezain laster, baina oraindik ere, 50. hamarkadan, oraindik ere eraikitzen jarraitzen zuten bunker hauek. Kasu honetan, ja ziren esklaboak, ja ziren orduen zerbitzu militarrak egiten ari zirenak, eta berez, oraindik ere jarraitu zuten. Otxondon egin zituzten bai linea bai espin, hau da lehendabiziko lerro hontan parte hartu zuten bunkerrak eta errepidean moldatzen. Otxondo hartzen duzu, Otxondo kaskoa. Otxondoko kaskoa. Eta Gorramendi bedainen bideoi ez dakigu... Hoi segurazkideak erosago, bai. Hortxe. Zerase Amerikarra jartzeko izin zuten? Ez, lehenagotik baita ere. Lehenagotik baita eta zor, aurkitzen dugu ja errepide hori hartzen dugunean, eta orduan errepide hori baita ere gero denborarekin, batez ere lotuko du Gorramendiko basea. Baina Gorramendiko basea lotu baino lehen errepide hori baita ere lotzen zituen bunker multzo ezberdinak. Otxondon dagoena, Lizartzu inguruan, eta hortxere aurkatzen ditugu beste bunker multzo batzuk ere aurkitzen ditugu. Erran bezala, errepide hauek azkenean ziren bunker multzo hauek lotzeko. Artesiagakoa, Pita Garbi, lotzen zuen, Ospaztan, Eguiko herriarekin, baino, batez ere, horko Kinton, Lepoan eta Urkiagan aurkitzen ditugun bunkerrak. Baita ere, ez dakit, asmentan ez dut aipatu dugu berzenaz, hitzaldi hau, Saioa Telebistak eta Euskal Bideak antolatzen du. Eta mi esker, etortzeagatik. Euskal Bide.